Ole! Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora, gaurko hontan Irurtzunea etorriga. Se avecina la tormenta taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer dauke ama kontatzeko. Goazen! Ni Julen naiz eta bateria jotzen dut SALV-en. Ni Adrián naiz eta basularia naiz SALV-en. ¿Qué? Soy David y soy el cantante de Esa Tormenta La Vecina. ¡Oh yeah! Kaixo, ni Álvaro naiz eta gitarra jotzen dut SALV. Ni Aritz naiz eta Esa Tormenta La Vecina gitarra jotzen dut. El camino sigue siendo duro, intentando siempre crecer. La perra vida nos pone mil trabas. Gaurko soinu eta doinu saioan, Irurtzunea etorriga Se Tormenta La Vecina taldeko kidek izautzeko. 2021 hasi zen elkartzen boskote hau, eta hardcore musikan barrenen, rural hardcorea da beraiena. Pero nunca por el camino y ahora como el hierro. Amistad, música y lucha unidas es lo que nos hizo creer. La familia que hemos creado nunca se podrá romper. El camino sigue siendo duro, intentando siempre crecer. La perra vida nos pone mil trabas, juntos los vamos a vencer. Marcador, pero nunca por el camino y ahora como el hierro. Marcador, pero nunca en el camino y ahora como el hierro. Noiz eta nola sortu zen Salv taldea? 2018an hasi ginen jotzen, elkartu ginen hasiera batean Adri, Madoz, David eta ni, eta entsaio batzuk egiten ja bertsoa jotzen tala, eta pixkat beranduago pentsatu genuen beste gitarra bat behar genula taldean, eta Kepari esan genion aber nahi zuen jo gurekin, eta elkartu zen. Eta hasi zineten lauek, orduan? Bai. Bai, lau hasi ginen, bai, jotzen. Bai. Eta diskoa konposatu zinuen momentu hortan edo berandugo konposatu zinuen diskoa? Bazeuden kantak ja eginda lauron artean, eta gero beste batzuk Keparekin egin genituen. Eta ze helbururekin sortu zen taldea? Nahi genuen pixkat musika, ez dakit, metalera jarkorea jotzea, eta hori, eta hasi ginen jotzen, abesti propioak egiten eta grabatzeko eta gero kontzertuak emateko. Osea, gustatzen zaigu asko musika mota hau, orduan behar genuen. Elkartzeko eta musika egiteko? Bai, eske mesakanan beti zuten da, musika hoi eta ez, eta esan genuen, gu lo hardcore, jazta. Eta izena nondik dator? Da Salv, ez da? S-A-L-V. A ber, izenarena, gu lehen entsaiatzen genuen Irurtzungo musika eskolan, lokal batzuk daudela hor, eta kristalera bat dago eskuinetan, bi aizpetan ematen duela, eta bideska txiki bat dago.
Ta ni gogoratzen dut, negola jotzen, bateria hor kanta batean, gaundela jotzen, eta batean ikusi nuen emakume bat hor, hijos de puta! Oiukatzen, eta esan nuen, se atormenta la vecina. Eta hortik dator, SALV, se atormenta la vecina. Ostia, bai hona. Eta taldekideak baintzatea zuek bostak, ezta? Bai. Eta ze adintarte duzue gutxi gora bera? Ba, nik 37 urte ditu, zarren. Helduena, bai. Eta ni 25, hasi. Gaztena. Kriston 12 urteko aldea batetik ez dela. Eta gero aldatu zen taldea nola joan zen osatzen, abesten noiz hasi zen bera edo... Bai, David, betidanik Hasieratik zegoen? Bai, bueno, Gulaurok hasieratik, eta gero Kepa esan zuen Uztailaren 2023an edo taldea utzi nahi zuela eta hola, eta orduan esan genion Solani hori. Ere, musika mota hontan nahiko ibilita. Jode. Eta zer esan zen duke dela zuen filosofia? Tipo, ensaio eta etortzen zatenen edo kontzertuta etortzen zatenen? Bai, a ber, filosofia edo, gehien bat egiten duguna da, kontzertu bat badugu, kontzertu hori prestatu, eta gero, kontzerturik ez badago, etortzen gara eta musika sortzera eta kantak egitera, bai. Saiatzela gutxi. Hori da. Bai. Eta repertorio guztien momentu honetan zuen abestik die edo bertsio bat artekatzen duzu, Bai, 3 bertsio egiten ditugu ere. Lau bertsio egiten dugu. Bai, baina helburua da, orain baditugu beste kanta batzuk berriak eta bertsioak kendu, hori da. Bertsioak kendu eta gure repertorio osoa jo. Eta repertorioa euskeraz da, erderaz? Gauza da, Davidek euskaraz ez dakila, eta orduan gehien bat egiten dugu, gehien bat ez, dena egiten dugu gazteleraz. Ja, gazteleraz, bai. Eta konposatzeko garaien nola molatzen zate? Da ensaio lokalen sortzen die kantak edo badau baten bat etxen lan egiten dona eta... Ba, normalean nik entzetik katzen ditu zati guztiak, edo, gehienak. Eta hori, ordenagaiak grabatzen ditut, kubasian eta horiena, teknologia etortzen da oso ondo grabatzeko, eta hori, eta kartzen ditugu zatiak eta hemen egiten ditugu. Agian, ezakit, abesti bat edo ez, lokalean ere egin dugu, baina oso gutxita egiten dugu hori, beti etxetik. Eta ze... Tareas de casa. Eta ze topatu ezakegu zuen letratan? Osa, nola deskribateko ezin dukea? Letras. A ver, pues no sé, hay algunas que hablan de denuncia social, ¿no? Otras un poco enfocadas a experiencias personales, pero un poco pues orientadas más a, pues no sé, también a historias y así, un poco más agresivas, por el estilo hardcore y eso también. Y bueno, y por ahí van un poco los tiros, ¿no? De política y así tampoco... Crítica social más que otra cosa. Más crítica social, denuncia social. De política y así, pues hay matices y detalles, pero no se centra tampoco en eso. Y bueno, muchas veces tampoco sabes de lo que va a ir la letra, la vamos haciendo, se va haciendo la canción y bueno, muchas veces si me pongo a escribir o estos también me echan un cable con las letras, pues sabemos cómo empieza, pero no sabemos al final cómo van a acabar y bueno, pues terminan hablando de muchas cosas, ¿no? Que por suerte solemos tener en común o parecidas y así van saliendo las cosas, tampoco... Eta entzuleak zer nahiago du? Badago abesti mota bat entzuleak nahiago duena, betikoa bersioan historia, baina bueno, igual zuen abesti mota batek funtzionatzen du gehiago, ez dakit, motelagoa delako, kainonagoa delako... Gauza bat argi dago hontan. Gaur egun, YouTube eta gauza haiekin bideoklip bat baduzu grabatuta, kanta hori da jendea gehien ezagutzen dut. Euskal Jende bezalako bat. Orduan, adibidez gu lehenengo grabatu genuen kanta bideoklipa ateratzeko, rural hardcore kanta, eta hori da gehien bat jendea nahiago duena, eta gero bertsioren bat, baina gauza da bertsio horik ezagunena jotzen duguna dela Eskorbutoren antitodo, baina gure erara. Eta orduan, hori, bideoklipa duena edo bertsioak.
Eta zesako zinukea estena azkenen esaten ginuna ez? Gaur egun musikare bai dijoa pixkoat bideratzen elektronikara eta zerbait ligero gora ez? Nolabait esatetik, zerbait simplegoa. Eta nola ikusten duzu estena? Kontzertuk lotzea adibidez zaila da edo ikusten duzu zailtasun bat hortan? A ber, Guretzako uste dut zaila dagoela, ze gure musika, ostian, oso gorra da, eta jendeak entzuten duena da pizka patxangeo ja, ja da reggaeton edo trap edo hori dena, eta azkenean oso zaila da jotzeko herriko festetan eta hori dena, ezakit. Gaztetxetan eta hori ezberdina da, azkenean, musika underground gehiago dago sartuta hor, ezakit, baina zaila dago. Eta esango zinduke badaula hardcore estena propio bat Nafarroan edo zonalden edo azkenean hor sortzen da zirkuitoa, ez? Zeinek antolatzen ditu kontzertuok, rollo badaude gaztetxe batzuk edo garito batzuk daukena tendentzia antolatzeko musika kainerogoa igual. Bai. Eta sumatzen duzu badaula hor zuen mundillo propio hardcore eta Nafarroan. Oraingo azkeneko bola dantan, ikusi dut nahiko talde hardcore eta ateratzen ari direla Iruñean eta Euskal Herria mailan ere. Adibidez, Detached, The Blackening, Corrosive, Ekintza Masei, Bisonte, bai, azkeneko denbora honetan bai daudela talde gehiago. Eta Euskal Herri mailan ere, baina badakigu zer den hardcorea eta dela pixko bat publiko bat limitatuarentzat edo. Beltzez jantzitako publiko limitatu Bai. Negruzkoz. Eta zeren influentziak dauzkezuela esango zinukea? Azkenen de todo, bakoitzak berea, imaginatzen du? Bakoitzak badu berea. Ni adibidez, New York hardcore estiloarena naiz, eta Euskal Herrian, Fourscore, Terro, borrazto. Fourscore, Drop, eta alako taldeak, da ni gustoko ditudanak. Ni ja deathcore, thrash metal, nu metal, Slipknot, Justice Murder, In Flames, adibidez, eta, berakin gutxi. Ere hardcorea gustatzen zait, baina, beti pixkat astuna gara. Eta badago talderen bat denak entzuten duzuena? Denak konpartitzen duzuen talde bat? Ez dakit denak, baina gehienak Madball, ez? Madball, Hybrid eta haiena bai. Madball, Hybrid. Sociedad Alkoholika. S.A. Ana Hard. Baten bat bai. Adibidez, Solanillo black metala modu azkeneko denbora honetan, eta... El metal también, sí. Bai. Metaleroa gara ere bai, eta ere bai punkean. Ni gutxienez bai. Slayer, Pantera, están ahí también. Eta, hau izaten da normalen, galdera tipo gehienak kostatzen den erantzutea, baina igual zuen kasunez, zein da zuen estiloa? Rural hardcore. Rural hardcore, Hardcorea baino gure erara jota. Bai. Eta etiketa horrekin edo rural hardcore. Da kurioso igual hori ez, Bisontekin hendu ginela lenguan, eta sentzitela exactamente iguala. Bai, kasualidad. Casualidad no lo sabíamos. Eta beti da galdera hauin, eta erantzune da, pues pop no sé cual, rock no sé qué, denetik. Baina inoiz ez da erantzun bat super garbi eta resultado que zuela hemen zuen koletilla propioa, rural hardcore. Resulta que vamos a acabar inventando algo al final. Eta zerek motibatzea izue, azkenen denbora inbertsio bat da, ez? Diru inbertsio bat bai izaten da azkenen. Zer esango zinukea dela motibatzen zaituena, etortzean saio lokalean, saiatzea, kanta berrik konposatu, ez? Kontzertuak, tio. Zatia kontzertua bukoatzean, dakazun puntxo hori da, niretzako, hauek ezaki. Eta gauza oso polita ere da, batzuk egindako kanta bat, gero kontzertu batean ematea eta jotzea, eta kontzertu hortan ikustean nola jendea abesten duen zure kanta edo horrekin gozatzen duen. Jendea zagotzen duzuen kanta. Ni berdi pentsatzen dut azkenean, zure musika propioa egitea, gozatzea, eta gero hori, kontzertuetan dena ematea eta jendeari ikustea, dena ematen duela, vamos. Bai, sortzen da energia bat ez, dena esplikatzeko super zaila askotan. Bai, netzako da adrenalina pura idura jotzea, eta gero geizten zaena, bukatzen duenan kontzertua, gelditzen zara, relajao, ez dakit. Sale todo mucho mejor. Bai. Ta izerdi ere bai, ez? Bai. Par de kilos menos, Eta nora joan zate jotzea, gutxi gara bera nondik mutu zate baina arte eman dituzuen kontzertuta? Hemen Nafarroan
Urretxun ere, gara, bai. Zondon, Lizondon, Aintzinan, Altsasun ere bai. Laker. Akelarre bai. Eta bero ere bai Irurtzonen, karo. En casa. Eta eraman zaitue Euskal Herritik kanpo musikak orain arte? Badago hor zehozer hitz egin da, ateratzen den azkenean, baina... Baina ezakit, a ber. A ber, Hor utziko. Bai, en el aire. Gehiago emon gabe. Esan dizuet hori zailtasunek, eszena aldetik zailtasunek esan ditu, hemen ensaio lokala, non ensaiatzen duzu ez? Talde asko esatea ensaiatzeko lokal falta daukeala, adibidez Iruña herrin, ez? Dauden, badaude, baina igual garestik die, gaztea bali maza igual eskapatzen zaizu, baina hemen rural parte horrek zerate ona izango da, ez? esateko. Eta zin esango zinuko dela zuen talen bereizgarri bat, ezberdintasun bat, topatu itekena igual zuen talen ezagit. Izan jeke jarrera, izan jeke... ni gehien bat esaten dudan agian zuzenetan, zuzeneko batean, ikusten dena, hardcore hori, indartasun hori, saiatzen garela transmititzen jendeari. Pizkat agresiboak izaten eszenatokian, eta abiadura handiare eramaten dugunak, eta hori, izerdia eta dola. Volumenare bai, ez? Bai. Eta hemendik aurrera baduzue epe motzera, epe luzera, erronkarik edo planik? Txapean daukagu jaietan. Kontzertu gutxi, baina ari garelako zere, pentsatu genuen Solanillo sartu denez taldera, zehozer grabatu berarekin. Ikusteko jendearen nola entzuten den taldea berarekin. Eta grabatuko dituzue, asmoa daukuzue beste diskoa grabatzeko, ezta? Maketilla, Bai. Epea edo zakit, osea... Lau bost kanta edo, bai. Apatzen kanta grabatzea, eta hori. Eta non grabatu zinuen aurreko diskoa? Lehen diska grabatu genuen Guillermo Mutiloarekin. Estudios Motu, Iruñan. Eta oso gustora. Ze bera ere Irurtzungoa da, eta ere... Un makina gile. Hardcorea maite du, eta bere borondatea eman zuen gurekin egiteko hau, sortzeko diska. Eta talde bezala badaukezue ametsik, ez dakit izan ditekena kanpora joatea jotzera, ez dakit batzuk esan ditea de todo, ez? Ontatik bizitzea, beste batzuk, pues... atortzu roken Ni jotzea. kontzertuak ematea, osea, ja, honetatik bizitzea, keren posako, osea, ni... Eta ez da gure helburua, ez da, osea, que... Osea, dirua eta ni musika egitea eta kontzertuak ematea. Eta eduki duzue anekdotarik, azkenen badamazkizue ja 3 urte ez da jotzen, denbora honetan olako... Ja bukatzen goaz, ja... Bai, kontzertutatik bueltan bai, baina... Hobeto guretzat gordetzea. Eso zensura, ja. Bakarradas. Eta bukatzeko nahi duzue eman mezu bat, hemen ikusle entzuleri? Norbait gure taldea ezagutu nahi badu, aurrengo kontzertutara jotea eta ikusiko du zer den SLV zuzeneko batean. Mira, pues normalen jendek esate dit, pues kontzertu bat nahi balin baduzue, ez dakize, bakizu non gauden, edo haitu gure diskoa, ez, lo que sea. Eta zuek esate zuena da, etorri gu ikustea, tipo, ez, diskoa baino askoz importantzi gehiago direktoak, ez? Nik esango nuke bai. Bai. Osea, justo lehenu esan duzuelako eta azkeneko galderan nahi gabe induzue azpimarratu bai, ez? Nik uste politia dela, azkenen zuzenekoa, ez? Sortzen da ensaio lokal baten musika bat, eta gero diskola pasatzekoan hor zerbait galtzen da. Bai. Nire iritzi da, baina... Bai, hori egia da. Eta jarrera azkenen zuzenekoan ikustezo eta bizikezo. Hori da. Bueno, eskerrik asko gaztek. Zuri, mila esker. Venga, ekipo. Placer bat.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.